gaur dugun epaiketa adierazpen askatasunaren aurkako eraso bezala hartzen dugu. Azken finean, Baztango udaleko alkate eta Baztango batzar nagusiko lehendakari bezala herritarren defentsan aritzeagatik eta herritarren borondatea defenditzeagatik salatu gaituzte. Ikusten dugu aurrekoan erran ginun bezala epaiketa hauek muntaia politiko judizial baten barruan daudela. Estrategia bezala daukatela inposizioaren aurka egiten dugunak eta proiektu espekulatzaileak salatzen ditugun pertsonak isilaraztea. Libre baldin badira PSN, PP, UPN eta geroa bai jauntxoen mesedetara eta kapitalaren morroitzan aritzeko, gu ere libre gara, herritarren eskubideak defenditzeko, amalurra defenditzeko eta herritarren borondatea defenditzeko. Hortan segituko dugu, ez gaituzte isilarazteko, eta nik uste dut oker dabiltzela uste badute, honekin lortuko dutela horrelako proiektuak aurrera egitea baztanen, hain justu ere kontrakoa lortuko dute, eta bueno, guk auzi hauetatik indartuak ateratzen gara, eta indar gehiagorekin borrokatuko dugu. Aotxa.info